Arratsaldeko 4:00 gutxi gaur hasiko da gizonezkoen futboleko munduko txapelketa. Aurten 3 herrialdetan antolatu da, Estatu Batuetan, Kanadan eta Mexikon, 3 herrialde horietan jokatuko da eta sekula baino selekzio gehiago izango dira, 58 selekzio izango dira aurtengo edizio honetan, 12 multzotan banatuta atik elera, eta gehiago luzatu gabe, has gaitezen batetik formatua nola izango den aipatzen eta bestetik taldeak aurkezten. Formatua lehenengo 2 taldeak zuzenean sailkatuko dira final 16-renetara eta 3. geratzen diren 8 honenek jokatuko dute urrengo final 16-renak jokatzeko beta edukiko dute. Beraz, goazen hau esan da, taldeak aurkeztera. A multzoan Mexiko, Hego Afrika, Hego Korea, Txekiar Errepublika izango dira, B multzoan Kanada, Katar, Suitza eta Bosnia, C multzoan Brasil, Maroko, Eskozia eta Haiti, D multzoan Estatu Batuak, Australia, Turkia eta Paraguai, E multzoan Alemania, Bolikosta, Ekuador eta Kurazao, F multzoan Herbehereak, Suedia, Japonia eta Tunisia, G multzoan Belgika, Iran, Zelanda Berria eta Egipto, H multzoan Espainia, Uruguai, Arabia Saudi eta Cabo Verde, I multzoan Frantzia, Norvegia, Senegal eta Irak, J multzoan Argentina, Austria, Argelia eta Jordania, K multzoan Portugal, Kolombia, Uzbekistan eta Kongoko Errepublika Demokratikoa, eta L multzoan Ingalaterra, Kroazia, Kanada eta Panama. Lehen 2 postuetan A multzoan Mexiko ikusten du lehen postuan, bigarrenean Txekiar Errepublika, B multzoan batetik Suitza ikusten dut eta bestetik Bosnia, C multzoan batetik Brasil eta bestetik Maroko, D multzoan Turkia eta Estatu Batuak, E multzoan Alemania eta Ekuador, F multzoan Herbehereak eta Japonia, Herbehereak eta Suedia, G multzoan Belgika eta Egipto, H multzoan Espainia eta Uruguai, I multzoan Frantzia eta Norvegia, J multzoan Argentina eta Argelia, K multzoan Portugal eta Kolombia, eta L multzoan Ingalaterra eta Kroazia. Eta zeintzuk izango dira gainontzeko 3 honenak? Bata Katar izango dela iruditzen zait, bestea Eskozia, bestea Australia, bestea Austria, Ghana, Senegal, Iran eta Japonia. Hauetxek iruditzen zaizkit izango direla gainontzeko 3 honenak. Behin hau egin da, Txekiar Errepublika eta Bosniaren arteko norgehiagokan Txekia ikusten dut favorito, Brasil eta Suediaren artekoan hemen Brasil ikusten dut favorito, Alemania eta Katarren artekoan Alemania, Herbehereak eta Marokoren artekoan Maroko, Ekuador eta Norvegiaren artekoan Norvegia, Frantzia eta Australiaren artekoan Frantzia, Mexiko eta Eskoziaren artekoan Mexiko, Ingalaterra eta Senegalen artekoan Ingalaterra, Belgika eta Austriaren artekoan Belgika, Turkia eta Japoniaren artekoan Japonia, Espainia eta Argeliaren artekoan Espainia, Kolombia eta Kroaziaren artekoan Kroazia, Suitza eta Iranen artekoan Suitza, Estatu Batuak eta Egiptoren artekoan Estatu Batuak, Argentina eta Uruguairen artekoan Argentina eta Portugal eta Ganaren artekoan Portugal. Behin hauek amaituta, Txekiar Errepublika eta Alemaniaren artekoan Alemania ikusten du favorito, Brasil eta Norvegiaren artekoan Brasil, Maroko eta Frantziaren artekoan Frantzia, Mexiko eta Ingalaterraren artekoan Ingalaterra, Espainia eta Kroaziaren artekoan hemen Espainia, Belgika eta Japoniaren artekoan Belgika, Estatu Batuak eta Portugalen artekoan Portugal, Suitza eta Argentinaren artekoan Argentina. Final laurdenetan honen bestez, Alemania eta Brasilen artekoan hemen
Brasil ikusten du favorito, Espainia eta Belgikaren artekoan Espainia, Frantzia eta Ingalaterraren artekoan Frantzia eta Portugal eta Argentinaren artekoan Portugal. Finalerdiak honen bestez, Brasil eta Espainia, hemen Brasil ikusten dut favorito, Frantzia eta Portugalen artekoan Frantzia, eta final handian, Brasil eta Frantziaren artekoan Frantzia ikusten dut favorito. Beraz, iruditzen zait, Frantziak irabaziko duela aurtengo munduko txapelketa, hala ere, munduko txapelketak eta horrelako torneoek, kaoko torneoek zerbait baldin badute beti zirrara eta emozioa izaten dira ziur denetik izango dugula munduko kopa honetan, eta ea zer ematen duen, urrutira joan gabe, gaur gauean, kirolunean, Mexikok eta Hego Afrikak jokatuko duten norgehiagoka horren analisia izango baitugu. Gogoratu gaur hasiko dela 2026 urteko gizonezkoen futboleko munduko kopa.